2011an lanbidek diru sarrerak bermatzeko errentaren eskumena jaso zuen, eta ordutek ezarri diren politika kaltegarri, murriztaile eta hipokritak emakumeongan, pobretuengan dute eraginik eskorrenak. Emakumeon kontrako egiturazko tratu txarren inguruan, lanbideren hurrengo portaera salatu nahi dugu. Betearazten dituen epe eta baldintzak ez dator bat administrazioaren egunerokotasunarekin. Ondorioz, prestaziorik gabe uzten ditu pertsonak, naiz eta hauek berek ezin dute ezer egin. Senide arteko edota bikote harremanak epaitegiratzeko beharra ezartzen du. Dokumento asko ez dituk aintzak hartzen, eskainitakoek ofizialtasun berbera izaten badute ere. Gizarte arazoei harrera ezegokia, ematen die batez ere, genero indarkeria jasan duten emakumei. Hauek errudutzen ditu, eta intimitatea babesten ez duen espazio batean azaltzera behartzen ditu, euren duintasuna urratuz. Aurrezkiak zigortzen ditu, baita senidek emandako laguntzak ere. Enplegura bideratutako aholkuaritza zein diru laguntzen gestioa aurrera eramateko erabilgarriak eta bidezkoak ez diren prozedimentuak erabiltzen ditu. Langileen gizatasuna gutxituz eta erabiltzaileek eskubide bako sujeto bilakatuz. Laguntza publikoen sistematik kanporatzen ditu pertsona ugari, euren intimitatea bortxatuz, eta gizarte eskubideen murrizketa eskutu baten bitartez euren bizitza fiskalizatu. Hemen gauden kolektiboak nahikoa dela diogu. Lanbideari Euskal Enplegu zerbitzuari hurrengoa eskatzen diogu. Ez dezala gure pribatasuna fiskalizatu eta pertsona guztiak merezi dugun duintasuna eta errespetuarekin trata gaitzatela. Gure intimotasuna eta duintasuna ez dira ikutzen. Legea bete dezala, jakinarazpen masiboak egiturazko atzerapenak errealitatetik kanpo zein legean aurreikusten ez diren epe eta dokumentuak amaitu behar dira. Legearen kontrako lanpostuak eskaintzari ustea, emakumeen zapalkuntzari ez laguntzea eta enplegu emaleen eskuetan ez ustea langileen kontrolerako hainbeste baliabide. Emakumeen gainbegiratzearekin amaitzea, gure independentziaz murriztea eta zaintzari lotutako enpleguekin ez zigortzea. Ez ditzala zigortu senide egitura berriak, ezta familia zabalarekiko laguntza edo tantelamentoa komunitarioak, guztion bizirautea ziurtzatzen duten horiek, eta zaintza lanen banaketa ahalbidetzen dutenak. Beti ere, gure kabuz hartu ditzakegun erabakiak direla. Bikote harremanak oinarri ekonomiko baten eraikita daudelaren hipotesia alde batera utzi behar du. Izan ere, aurresuposamendu hori gizonezkoen kontrola bermatzen duen tresna baino ez da. Gizatasunez errespetuz eta apaltasunez egin diezagula harrera. Ikusi, ezagutu eta duin gaitzala. Herritarrok berez ez gara iruzurle. Gure bizitzak fiskalizatu dituen inoren beharrik ez dugu. Ez, eta gure izenean erabakiak hartuko dituenik, eta garrantzitsuena ez dugu nahi. Lanbide gure intimitatean, gure etxeetan eta gure bizi antolamenduan hain sarturik dago diru sarrerak bermatzeko, errenta jasotzen duten emakumeen kuleroetan sartu nahi duela esan dezakegu. Ahotsa goratu nahi dugu gure askatasuna eta gure gaitasuna erakusteko. Era berean, Euskal Enplegu zerbitzuaren praktikak salatu nahi ditugu publikoki, makurtarazi eta tratu txarra jasotzen ditugulako.